Barkazazu, jauna. Ez dakit konturatu zaren, baina arko-akuso bat daukazu. Zer? Erantzun zion txoferrak neskatila begi luzeari. Begira, eta errusika neskatilaren bi behatzen artean harrapaturik aurkitu zen. Ara, eta ni konturatu gabe. Ez bazaizua sola niretzat gordeko dut. Ha. Eta zer egin behar duzu zurrupakari nazkagarri horrekin? Errusikak galdera bera egin zion bere buruari larrutasun handiz. Arkakusoak ezten ditut. Pilo bat daukat eta dantzatzen erakusten diet. Eta hori esan ondoren, neskatila hark kristalesko kasa txiki bat atera eta errusika barruan sartu zuen. Kasatxotik, errusikak sirenatxoaren irribarre malenkoniatxoa, txoferraren harridura aurpegia eta neskatilaren begirade zorrotza ikusitzakeen. Hitzak berriz, urrututik bezala entzuten zituen. Ikusten alduzu kamioitxar hori? Neskak aparkatuta zegoen ibilgailu luze eta astun bat erakutsi zion gizonari. Nire gurasoena da. Zirku batean lan egiten dute, zirku errusiarra. Ezagutzen alduzu? Errusikak ez zuen gehiago zer entzuterik izan. Zirku errusiarra, ero moduan, hasi zen saltoka kasa barruan. Posak eraginda, zirku errusiarra, horrek esan nahi zuen, azkenerako baliabederik baliotsuen, egokien eta azkarrenarekin topo egin zuela. Eta gainera, neskatila hark ez zuen itxura txarrik, arkakuso ezitzailea. Neskatu hura bere manajerra izan zitekeen.